Behin batean, 3 baserritar bildu ziren Itziarreneko sagardotegian. Arratsalde hartan ez dakit zergatik eta zertara baina On Matias apaiza urreratu zitzaien eta intxaurrak janez eta sagardoa zanga edanez kontu-kontari egon ziren luzaroan. Bete egin eta zertan hasi ez egitera zeuden denak. Musean hasteko nahiko berandu eta tokan jolasteko glu egiten zuen sagardoak haien sabeletan. Eta bertxotan hasi beharrean, sorgin kontuei ekin zieten. Aizu, On Matias, Mari Petralinek ikaragarriak egin omen ditu. Nork esan duzu? Mari Petralin zorginak. Mari Petralinek ala Etxebesteko morroiak. Berorrek ez dakizki azkenengo kontuak. Ez jakitea hobe. Apaiza zarenez, oso atzeratuta zaude sorgin kontuetan. Zuek, ala uste? Ara, On Matias, joan zen larun bateko berriekin gatoz. Agerreko Jose Leon peritik zetorrela, Bai, peritik zetorrela, txala presionean saldu ondoren. hori duk gizona. Ba, errota xarreko erreka ondotik zijoala, nor ikusikoan, errekan bertan, arkaiz baten gainean, Nor aurkitukoan, hile horiak urrezko horratzaz, horrastuz eta. Tira, esan. Mari Petralin zorginak. Bai eta zera ere. Mari Petralin zorginak. Bai jauna, Isilik egon zaitezte. sinistu nahi ez baduzu, ez sinistu, baina egila da. Ni hemen nagoen bezala. Ara, adiskide. Horri biltzen naiz, noiz nahi. Mendi eta basoko txoko izkutuenak ere ezaguna zaizkit. Oso ezagunak. Eta nire honako bi begiek oraindino ez dutela zorginik ikusi, ez horrasten, ez hanka garbitzen. Etxebesteko morroia. Hori bai, hori nonai aurkitzen dut. Agirian ala eskutuan neska mokolak eta andre tuntunak izutu nahian. Sorginak badirela, sorginak ez direla. Ilundu zen eta ilunarekin batera, parrokiko kanpaiak hasi ziren, dilindalanka. Ala jainko, Arratsaldeko 7. bai, joan egin beharko. Nora? Eizera? Ez noski, zuen animaren alde otoitz egitera. Agur, On Matias, asko errezatu. Agur, bai, eta txintxuak izan. On Matias apaiza, sagardotegiko lagunak utzi eta bere eginkizunetara joan zen. Zorginik ez dela? Ze esango du ba, On Matias apaizak. Bera baita inguretako zorginik handiena. Ala da bai, Hor dabil beti, menditik, basotik, bide txingorretatik, eskopeta bizkarrean duela. Kartutxoz beteriko gerrikoa, triparen jira guztian, dinbidamba, eizean beti, zakurrak zaunka eta zaunka aurretik dituela. On Matias apaiz ez dakit, baina haren eskopeta ura bai dagoela zorginkeriz beteta. Oilagorra dela, erbia dela, basurdea dela, pim pam pum eta aplaus. Denak hankaz gora. Horrelako eskopetaririk, Hori, Ez. Itziarreneko sagardotegian bilduta zeuden baserritarrek hala ustearren, ez zegoen sorginduta gure On Matias apaiza. Oraindik behintzat. Eizerako zuen zaletasuna eta joera neurriz kanpokoak zirela. Bai, uka ezinezkoa da. Horrexegatik ba, zituen hainbat eta hainbat arazo norekin eta obispo jaunarekin. On Matias. Keja handiak ditut. Zer dela eta? Gehiegizkoa deritzait eizerako duzun grina hori. Ez alditut ba nire eginkizunak ongi
ongi betetzen. Bai, baina... Hoiek jendearen esamesak dira. Esamesak eta gezurrak. Gezurrezkoak aldira, sakristiako armarioan aurkitu ditudan eskopetak eta kartutxoak? Eta zer? Ezer ez, zuk pentsa. Etxean eskopeta bat, elizan bestea, aguazila, ertzaina, karabineroa izan beharko zenuke, eta ez abadea. Sagardotegiko baserritarrak marmarra bizian. Obispoa haserre eta sorginek. Hauek ere esan apranko bazuten. Lehengo batean, ia sorgindu nuen Arbeako neskazarra. Agurtzane? Bai, agurtzane bera. Bi olio beltzeman eta azken portuko bide gurutetara bidali nuen. Mozarroak agertzeko garaia zen eta handatorrela Matias abadea. Dinbidan bat tiroka. Eta aurretik, zakurrak zaunka eta zaunka zituelarik. Eta ze izango zen ba, Arbeako neskazarra sorgendu nahi eta Matias apaizaren beldurrez ies joan zitzaidan. Parre txikiaiek galtzagorri deabrutxoarenak ziren. Galtzagorri esan dut bai. Galtzagorri. Zarauzko basoetako deabrutxoen buruzagie. Zuek, urik gabeko putzu batetan ere ito egingo zinakete. Zer daba Matias apaiza? Zer, ni hasten banaiz bukatuko dira bai, abade horren erronkak eta desafioak. Hobean Matias jaunaren izak bukatuko balira. Apaizaren zinbidan bak. Zuen larrialdi denak, laster gainera, ikusiko duzutenez. Bai hori. Eta ez badakizute ere jakin. Galtzagorri deabrutxoaren burutazio eta plan guztiak beti ongi bete ohi dira. Gaur ez bada bihar. Edo etzi damu. Eta ara, udazkeneko goizaldi euritsu bat zen. Eta goizero bezala, Matias apaiza prest zegoen meza emateko. Haizeak dilindalan mogitzen zituen Elizdorreko kanpaitxoak. Baina Matias apaizak kanpai hotsak baino argiago entzuten zituen pasadako egaberen txorrotxioak. Gaurko honetan laster egin beharko egiteko guztiak. Bestela, ez dugu eiza honik izango eta. Pintxo, beltza, egon lasai, laster nahi zuekin eta... Meza laguntzailea bera ere, harrituta zegoen. Hai bada, Matias abadeak kartutxirak dara mazkita, sota nabarrenetik. Gerrara ote doa. Kyrie eleison Dominus vobiscum, Matias meza ematen ari zen. Sakristi aldean, bi izakurrak, zaunka eta zaunka. Zer ote zuten? Zer somatu ote zuten? Gauza honik ez diagu. Ez horixe. Galtzagorri zenan inguruan zebilena. Galtzagorri, Zarauzko basoetako deabrutxoaren buruzakia. Elizako atarian, elizatariko arkupetan zer eta erbi bat. Erbi hura ere, sorginduta zegoen, eta Galtzagorriren aginduz andoala nora eta elizbarrura. Tipitaup, aurki saltoka, risti-rauz, Amona zarrengona tartean altare aurrera joan zen. 3 jira eman zituen Matias jaunaren inguruan eta zeste, ies joan zen aldameneko atetik. Hango zaunka eta hango atxo zaharren otu eta garrasia. Apaizaren estualdiak. Bi aldez pentsatu gabe, utzi mezak eta otoitzak. Han bertan jantzia galdatu eta
Badoa da! Bai eta joan ere, eskopeta bizkarrean kartutxera gerrian eta bizakurrak zaunka eta zaunka, erbi sorginduaren arrasto ondoren. Luzaroan eta ahozabalik egon ziren elizan bilduta zeuden amonazarrak. Sorginek zirela, ez zirela, galtzagorri zela, ez zela, arrezkero, on Matias apaizaren arrasto guztiak galdu dira gure kondairako herri txiki hartan. Halako batek ikusi omen zuen, noiz eta haizeak gogor jotzen zuen batetan. Baso barnetik korrika eta txistuka bizakurren atzetik. Beste norbaitek ere ikusi omen zuen. Non eta basoan. Neka eginda omen zegoen Matias txistu delako. Gure mendigo izalea agurtzea urratu zitzaionean. Basoan haizearen higidura bat izan omen zen. Eta Matias txistu itzik atera gabe, hartu eskopeta eta haizearekin batera, txistukan iez joan omen zen, bizakurrak zaunka eta zaunka zituela. Bentaberriko Mikelak izan omen zuen Matias txistu ikusteko eta agurtzeko aukera ederren. Bentaberriko sukaldean nengoen, lan eta lan, beti bezala. Ogia, labetik atera berrian nuen, eta nor agertuko sukaldeko leioaldean, eta Matias txistu. Gozarik nago. Etxeko Andre, hori puska emango. Nik noski baietz emango nirela. Hori esan, eta tximini zulotik haizea sukalderatu zitzaigun. Eta leiotik irtena basoaldera joan zen. Bere ondoren Matias txistu eramanaz.